Gatoz ilekiz Kaixo, Arratsalde. Hirukote ongi etorri. Bueno, Markel, Oian eta Mei. Markel, zurekin hasiko gara. Arratsaldean ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik, Noiz jabetu zinen zu ez zenuela gizarteak ezarritako definizioarekin bat egiten? Ni duela 2 urte edo horrela hasi nintzen gauzak pentsatzen ongi. Eta leheno gurasoei neska bat gustatzen zitzaidala esan nien. Eta gero ja hasi nintziren galderak nire amak esaten zidan baina seguru zaude neska zaudela, ze berak ere nik uste ikusten zitula gauzak. Eta gero hasi nintzen hori ja ongi pentsatzen. Eta esan nien ja ni mutil bat nintzela. Eta nola izan zen zure prozesua gurasoekin hitz egin zenuen, gero nola zabaldu zenuen berria edo, nori esan zen nion? Lehen pertsona izan zen lagun bat, zen nire oso laguna, eta nik nituen pentsamenduak negoen nahiko raiatuta eta esan nion, eta berak esan zidan nahi bauzu, hasiko nahizu mutil bezala tratatzen, pronombre maskulinoekin taula, eta hortik ikusi nun hori zela niri gertatzen ez zitzaidana, gero ja gurasoei kontatu nien, eta gutxinaka eskolan lagunei, familiari kontatu nien, eta horrelako izan zen. Eta nola hartu zintuen inguruak? Egia esan, nire inguru guztiak oso ongi hartu zuen berria, lagunak, familia, nire 80 urteko aitonak baitak, eta ez nuen problemarik izan. Eta zure trantsizio prozesua nolakoa izaten ari da? Egia esan oso erreza izaten ari da, ze gurasoak beti hor daude nirekin laguntzen, arreba baita, familia, eta beti gutxinaka pausoka ematen, eta oso polita izaten ari da. Eta momentu honetan nola sentitzen zara, Markel? Ni oso pozik, egia esan. Dena egoera oso ona da, lagunekin, familiakin, eta klasean baita, eta ni oso pozik nago. Oso, Oian, zure historia ere pixkatxo bat ezagutuko dugu. Oian, zuzen bat urterekin jabetu zinen? 15 urte betetzear nituela jabetu nintzen, txigora bera, eta orduntxe izan zen. Eta nola jabetzen da bat, edo ze sentitu zenuen momentu horretan, edo aspaldi zetorren gauza bat zen? Sentitzen nuen, izan zen, kuarentena ondoren ia moztu nuen eta hola, eta hasi nintzen ondartzara ez joaten, eta hola, arraro sentitzen bezala, eta orduan abendu aldera edola kontatu nion lagun bati, eta hortik esan zian amarekin hitz egiteko, eta kontatu nion. Amari ordea, esan zenion, denbora pixka bat nahi zenuela, ezta? Bai, izan zen, askatzen nuen ja neukana barrutik, eta esan nion, begira, mutila naiz, ez nago oso ziur, ez dakit nola azaldu, orduan denbora bat hartukoet, baina zuk ja badakizu hori, eta geroxeago esan nion, bira mutila naiz eta hasi nahi dut transiziarekin. Eta denbora bitarte hortan, edo zuk behar izan zenuen denbora hortan, hor zer gertatu zen? Ez zerbait gertatu bat zen? Bai, lagun bati kontatu nionez aurretik, berak esaten zian, hori Markelek esan duen bezala, pronombre maskulinoekin eta hola, eta oso sentitzen nintzen, eta gero lagunekin eta hola, ez dakitenekin desberdin tratatzen nindutenez, sentitzen nintzen hor pixkat entzerratuta bezala, eta esan nuen, esan egin behar diot amari, ze mutila naiz. Zure ingurukoek orokorrean nola hartu zuten? Orokorrean denak oso ondo hartu zuten, hasieran kontatu nionez amari, gero gurasoek jakin zuten, nire arrebak ere, eta oso ondo, eta gero ja lagunei hasi nintzen kontatzen, udaran zehar, eta hola, mezu bat bidali nien WhatsAppetik batzuei, eta hola, eta denek oso ondo hartu zuten, egia esan da. Oian, zuk diozu, zure gurasoei orain zuk zure motxila pasatu diezula, ze esan nahi duzu horrekin? Bai, ze azken finean zuk ja gaia pixkat zuk sentitzen duzuna, ja digeriten duzu eta dakazun motxila guzti hori zuk bakarrik daramazuna denbora guztian hor bueltaka buruan, azkenan kontatzen diezunean zuk ja kontatu duzu, libre gelditu zara eta orain agian bera irakate ardura bat bezala. Eta zu nola daramazu transizioa? Oso ondo egia esan da, ze nire gurasoen onarpenari esker pausu guztiak oso erreseman ditut, beraien laguntza naizenen laguntzarekin ere, eta oso gustora. Zure lehen erabakia izena aldatzea izan zen, zergatik zen hori zuretzat hain garrantzitsua? Bai, udaran edola erabaki nuen izena aldatzea, izena erabaki nuen, zein izen,
eta ja gurasoi esan nien, eta izena aldatzera baki nuen, ze agian definitzen zaituena bezala da, eta aldaketa hori behar nuen besteak ikusteko ni mutia nintzala edo. Oian, beste aldaketa bat hormonazio prozesua da, ez da? Ez da erraza izango? Ez, azkenean hormona bat agian alteratu egiten zaitu edola, eta egia esan da oso ondo junda dena, baina aldaketak somatzen dira, agian batzutan zaude histerikoago edola, baina berez aldaketa guztiekin oso gustora, eta hoxe. Beraz, nola sentitzen zara gaur egun hartu dituzun erabaki guzti hoien ondoren, aldaketa guzti hoien ondoren? Nire ustez prozesua izan da oso ona, momentu txarrak badaude, egia da, baina oso ondo junda dena, orduan hartu dituen erabaki guztiekin oso gustora nago, eta harro. Mei, zure historia ere ezagutu nahi dugu. Zure kasua ez da xamurra? Kontatuko diguzu nola hasi zen guztia, zu noiz jabetu zinen? Bai, ni txikian nintzenetik, agian ez nuen ardura sentitu nor nintzen definitzeko, baina gero 11-12 urterekin izan zen eskola aldatu nuenean, eta han bullyinga jasan nuen momentua, eta hor ilea moztu egin behar izan nuen, nire arropa ere aldatu behar nuen, eta txikitan agian nire gurasoek ez zizkidaten nola egin behar nituen gauzak esan, eta nik ilea luzan enkan, gonak jasten nituen, eta horri izan zen 12 urterekin edola. Etxekoek asko lagundu zizuten, zuk diozu gainera, amak berak ere esan zizula, zuri, ez da? Nire amak esan zidan, berak bazekila zeo zer, ze ni txikitan ia luzea nuelako, eta hola, ez zitzaiola arraro egiten ze hau, eta orduan izan zen, gaizki zaude zergatik, hau da, eta galdetu zian justo honengatik, eta esan nion, bai, hau da. Etxean ongi hartu zaituzte, hala ere prozesua zaila izan da, ez da? Etxetik kanpo gauzak ez direlako hain errexak izan esan duzun bezala. Bai, hori da, nik bullyinga jasan nuelako, azkenean beldurra nuen kanporatze hori, eta zer esango zuten nire lagunek edo etxean bertan zer esango zuten, eta orduan izan zen amari esan niola, ama, beldurra dakaten mendik kanpo esateko, ze ikusten baditut nire klaseko lagunak edola, hainbeste gauza pasa ondoren zer esango diate. Eta, pixkanaka esaten hasi nintzen, eta orduan izan zen, ikusi nuenean, ezela gauza txarra eta hori. Zure trantsizio prozesua luzea, nekeza izan da, kontatuko diguzu zergatik? Bai. Ni hasi nintzenean, 2017an esan nuen etxetik kanpo, eta orduan medikuaren gana joan nintzen, eta 2 urte itxaron behar izan dituen hormonak lortzeko, 2 urte ez, baina esaten zidatenan 2 urte itxaron behar nituela. Eta orduan izan zen psikiatra, psikologo askorekin hitz egin behar izan nuela, eta azkenean Transit Barcelonako klinikara joan nintzen eta han hormonak lortu nituen. Mei, ikusten dugu nola Markel eta Oian zu baino pixkatxo bat gaztexeagoak diren, ezta? Eta diferentzia handia dago, beraien eta zure artean. Bai, urte gutxitan azkenean gauza asko aldatu ditugu, eta orain uste hobeto daudela gauzak. Ebakuntza bat egitea erabaki zenuen, erabakia zaila izan zen? Biek bakuntza egin nituen, eta erabakia zaila izan zen, ze nik benetan pentsatu behar nuen, izan behar nuen gauza bat izan zen, ze enekin nik neregatik egiten nuen, ala gizartearen gatik egiten nuen. Eta iraun ziren 2 urte edola pentsatzen, eta azkenean 2021 batean ebakuntza horiek egitea pentsatu nuen. Depresio ere izan zenuen, azken finean horratzean motxila asko daude, ezta? Hori da, bai.
txikidanik bullyinga jasan, gero ere trantsizioan nire barruan euki eta ezin kanporatu, eta, azkenean, motxila horrek pixu asko hartzen du, eta esan arte, hor daramazu. Zer modu zaude orain? Orain nazko zaudeto, duela urte terdi edola, hobeto nago, eta usteet nire bizitzako lehenaldia dela olako ondo nagoela. Así que, bueno. Zuei hiruei, esate baterako Markel, naizen elkarteak asko lagundu dizue. Orain zuek ere laguntzen diezue bestei? Nik, adibidez, nire kasuan saiatzen naiz, beak hitzaldi bat edo horrelako gauzaren bat proposatzen didanean, egitea. Zen ikuste erreferente horiek oso importanteak direla gure kasuan dauden pertsonentzako, beraz ni beti proposatzen didanean zerbait, beti baietz esaten dut. Eta zuek izan dituzue erreferenteak, Oian? Nik lagunak eta hola ere izan ditut transak direnak, eta gainera gero ere internet bidez ezagutza dituzu erreferenteak, eta oso ondo dago, eta gero naizenen ere ezagutza dituzu erreferente diren pertsonak. Eta horrek asko laguntzen du, ezta? Bai.